Bueno, kaixo, gaur ilargia eta landareak arteko uztarriei buruz hitz egin behar dugu, eta altzaporru bezalako liburuik ez da honi buruz hain garbi hitz egiteunik. Bertan argitaratu nuen ilargiaren argila behar hil artikuluan honi buruz hitz egiten nuen. Bertan esplikatze nola ez dakitela nondik datorkion euskalduna ilargiarekiko debozioa, baina makina bat buru oste sortzen digu. Zerbait bat dugu bai ilargiakin. Geonek ez dakiuna. Batzutan ikuste dugu goi-goian, bestean behian, zurilla, gorri, zahar, berri, bueno, danetatik ikuste dugu ilargin. Eta ilargia lotzen dugu gure eguneroko jarduera pila batekin, baina nik burundakatena da kate garrantzitsu bat hautsita dakaula aspaldi. Ez oraingo belaunaldiak eta ez aurrekoak baizik dexente lehenago. Eta kate hori hausi izan gure jakintza, gure kulturaren, ilargiaren kulturaren jakintza paperian jartzen hasi ginean. Hau da, egutegik egiten hasi ginean. Egutegik zeinek egiten ditu, zeinek egiten zituen. Hasi zian lehenengo egutegi haiek, ez da, 19. mendian, praliak, elizak, garrantzitsua zen santuk goatu aztia, olako gurtza, erabateko gurtza eskatzezun erlijitua zeon gara jartan, eta hor dut, ilargia zen alderantzizkoa, ez da, ilargia zen jakintza zar bat, betidanik, belaun ez belaun pasadana, emakumeek mantendu dutena, beste aginte batzui men egiten ditena, lanak egiteko sistemak baldintzatzen dituna, orduan elizakoi ezintzun ikusi inolare. Ezintzun ikusi jendia ilargilari behi da eotia, jangoikoai behi da, edo ama berginai behi da egon biherrian. Eta horrek ekarrizun, egutegitan, olako zorroztasun bat sartzia. Eta gure kasuan, gure eliztarrak, gure obispuak eta gure apaizak eta jantzi dira eliz kontutan, erlijio kontutan jantzi ziren urruti. Jantzi ziren Salamankan, eta Alkalan, eta Toledon, eta beste kultura batzuk jaso zituzten, batez ere latinizatutako kultura. Eta latinizatutako kulturetan ilargilean zikluak beste erabatea ikuste dituzte. Adibidez, gazteleraz balimadakizu, jakingo ezu, gazteleraz kuarto erabiltzen dutela, ez da? Hau da, laur den du itegue ilargilean zikloa. Kuarto menguante, kuarto kreziente, eta hori euskeraz ez da, ho? Euskeraz ez dugu esaten laur den ilgora o laur den hilberri. Orduan, baina egutegitan nola laur dentze hoi adirazi behar zuten, zatik gaztelerazko egutegi kopiatzen aizian, zein zuten, euskera zeuden izenak hartu eta naztu. Orduan, hilgora, hilbera, hilzarra, hilberri, hilargi bete, hilargi berri, hoi danak naztu zituen, beraien laurden hoi osatzeko birian. Eta horti dator, oain ezagutzen dugun otxura hoi, ez da? Zer da, hilargi betia o hilbera? Ez, hilbera da. Ilargi betia da, momentu jakin bat, une bat, baino ja txikitzen hasten danean, hilbera da, oso osua. Orduan, euskal kulturan guk zikloi bitan bakarri banatzen dugu. Eta da,
hilbera edo hilzarra edo hilberri. Txikitzen nahi da edo handitzen nahi da. Hau da, hori da guk ikusten duen ziklua egutegi gehienetan azaltzen dana eta erabat nahastuta daukaguna. Orduan hor eskerrak Nafarroan oraindik ane toki batzutan ba hitz hori jasota daukaten eta erabiltzen duten, eta da hilzarra. Nik Euskal Herrin beste inun ez dut ezautu hori erabiltzia eta horrek oso ondo adierazten du hilberriaren kontrako aldia edo joera adierazten dula. Hilberri mundu guztiak erabiltzen du. Adibidez, gure amonak erabiltzezun hilberri edo hilberri edo hilbera. Orduan, hilbera beretzako zan txikitzena izanean eta hilberri zan aztena izanean. Orduan, ez zuen kontra jartzen hilbera, hilgora edo hilberri, hilzarra, baizik nastu ite zituen. Eta hori jende zar gehienak egiten du nasketa hori. Beha badakile ze esaten nahi dian, ez da nasketa arazoik sortzen du nasketa, baino hizkuntzan nasketa bat ekarri du. Eta orain hizkuntzaren garbizaleek hori erabili nahi dute, benetako hilgorak eta hilberak eta hilberrik eta hilzarrak ez adierazteko. Baino garbi jakin behar du nundik datorren arazua edo nundik datorren gaizki ulertu horren jatorria o abia puntu zein dan. Apaiz horiek beak, beste adibide bat esateko, zabaldu zuten hilgorako o hilberriko ostiralak hilbera ziala eta hilberako ostiralak hilberri ziala. Hau da, ostiraletan ilargiak bere joera aldatu egiten zula. Claro, nik esate detena da, a ber, ilargiak nola daki gaur ostirala dala? Ez? Ostirala eta ze ordutan bizigean gu bakarri behar dut tontua geanak. Osea, ez dakiunak berez ze ordu moutxun gauden eta gaur ze egundan. Egutegik guretzako eginda daude. Ez animalik eta ez landariak eta gutxi jo ilargiak. Orduan, arek ez daki ostirala zer dan. Orduan, hori da Elizaren invento bat. Invento bat asmakizun, baina erabat zitala zana. Zatik, asmakizun horrekin jendiak pentsatzezun, Elizaren zako hain garrantzitsua zan, ostiralo hori horrek irtenbidea ematen ziren arazo askoi. Adibidez, ostirala bakizue izate zan vigilita barau. Orduan, Elizaren zako zan azteko egun garrantzitsuenetakoa. Orduan, ezin zan lan ahondilikin da lan bitxilikin, ez da, erein eta olako gauza importantiak, ez da? Zatik, gara, gu gaur egun baratza bat edo lorategi bat erdi lujoz bezala dukago, baina gara jartan mundu horren ingurun biltze zan. Urteko babarrunak eta urteko patata eta urteko babak hortik ateatze zian, ez da? Orduan, ostiralian ez erein edo ez aldatu egiteko arriskua zeonean eguraldi jagatik esatzen, baina nahiz eta urrenguan hilberan sartu, ostiralian egingo dugu. Edo alderantziz, zian erotze zianak eta esatzen zuen ostiralian ezarrez. Benetan ulertze zuenak, hori egite zuen, ez da. Eta hori Elizak sartu zuen, klaro. Orduan, bestiakin batea, olako esaerak daude. Eta hori, nik usteet, izkuntzan ikuspegitikan, eta orain dakigunenarekin ilargilaren eraginari buruz, nik usteet hoi zuzendu inberko gendukela. Eta da, biziklo daudela garbi esan jendeari, biziklo hoik erabat desberdinak diala, bat da eguzkileak, hau da, guk ilargila txikitzen edo ahonditzen ikusten nahi geanean, da ilargila horrek eguzkilaren argila nundik hartzen duen, eta guk nundik begiratzen degunaren kombinazio bat. Orduan da, triangulazio bat da. Eguzkila, ilargila eta gu, nun gauden. Nundik ikusten degun, eguzkilak emate dion argila. Orduan, hemendik emate bat jo, guk hau ikusiko dugu, itai bat. Hemendik emate bat jo, beste aldeko itai.
atzian bali ma deuzkila, ilargile ez deu ikusiko, ez edo guk ikuste ez deun aldia argitzeu. Orduan, hoxe bakarrik da, haunditze edo txikitze hori. Eta hori zikloi da, 29 egunekoa, bueno, hori oso ondo esplikatzen dut, bai, bizi baratzea liburuan, baina urtero ateratzen dugun agendan, sarreran, bueno, ilargilaren zikluak, bi zikluak azaltze dira, hilberri hilzarra eta hilgora hilbera, eta bertan esaten dut. 29,53 egun, hau da, 29 egun, 12 ordu, 44 minutu eta 2,9 segundu behar ditu, ilargi bete batetik, urrengo ilargi beterako zikluak. Eta geho daukagu beste zikloa, dana hilgora hilbera, dala orbitan ilargila goruntz dihua edo beruntz dihua. Eta hoi plano baten arabera erabakitzen da. Hau da guk, imaginatu behar dugu, zeruan egiten degula plano bat, lurra eguzkilaren bueltan ze plano egiten dunakin. Orduan, planu horren arabera ilargila goruntz balima dihua edo beruntz, hori da hilgora hilbera. Eta benetan, landaretan eragina horrek du. Eta horrek, horren zikloa da, 27,3 egun. Eta pixka txikigua. Zehazki, 27 egun, 7 ordu, 43 minutu eta 11,5 segundu. Orduan, jakin behar duguna da, bi ziklo erabat desberdinak diana. Bada, handitzia txikitzia, guk neti errez ikusten duguna, eta bestia da, goruntz edo beruntz egiten duen. Eta horrek daka benetan landaretan eragina. Hau da, masa horren urbilago dagoen edo urrutiago dagoen, eta gero goruntz edo beruntz ari dan. Orduan, benetan horri deitu beharko genioke hilgora eta hilbera. Nik garbi dakat, hitzek gezurrik ez dute esaten. Eta euskeraz, zerbait gora egiten nahi danean, inoiz ez da esaten haunditzen nahi dala. Edo behera egiten dula ez da esaten txikitzen nahi dala. Orduan, hilgorak eta hilberak garbi adierazten dutenetzako beste ziklo hori. Eta hilzarra eta hilberrik baitare hitzak beak oso ondo esaten dute. Ez da? Hilberri da, ezerezetik, hau da, ilargile ez ikustetik berritu egiten da eta sortu egiten da. Eta zarra da, ilargi bete-beti adakagunetikan, ba, txikitzen hasten da, galtzen hasten da, zartzen hasten da. Eta. Hilzarra edo Naparroan baitare erabiltzen dute ilondokua. Ilondokua izango litzake ilargiaren, ilargi betearen ondorengua. Baina netzako hilberri hilzarra parekatuta ba, egokigua iruditzen zait. Alare bat ematek altzaporru ba, hartu nahi bali mezue, ba, hemen bertan, eta ilargilaren forma emanez noski, ba, hizkuntzakin, ba, hainbesteineko arazua duten hoientzako, argitzeko, ba, jartze dit, ba, ilargilarekin lotuta, ba, dauden, ba, ezakit, ehunda ez dakizen bat hitz. Ilargila izendatzeko, eta ilargiaren fasiak izendatzeko euskeraz. Adibidez, hilgora esateko esaten da, urak gora. Urak gora, berdin, eske urak gora ematen ditu. Edo gorantzko ilargila, ilargitarra, ilargitu, eztiapena. Bueno, izen pila badao eta kultura izugarri badao hor, ba bueno, ba pixkat matxiatu nahi du nantzako. Eta hemen jasota daude esaerake bai. Adibidez, esaera bat oso ona eta edozein lagunekin erabiltzeko modukoa da. Ez dago ilargila beti bere betian. Gu ez elaxe. Edo hilberriko alea lastotu, hilberakoa burutsu. Orduan, bueno, ilargilaen inguruko kultura ikaragarria da. Ikaragarria. Eta, bueno, ba, nire jendea animatzen dut, ba, hortikan abiatu eta bueno, ba, gauzak proposatzia, ez da? Erabilerak eta adibidez,
ilargilari lotuta, ba, garaio batean, ia dana egitezan ilargilari begira, ez da? Etxe bati nahi bali magendun, ba, etxe horren etxia, hau da, etxe horren egitura, estruktura, zurezkua, egiteko, ba, noski, ilargilari begiratu behartzitza joan, ez da? Edozein etxe egiteko, ohi baten etxia egiteko, egurra egitura egiteko, edo gurdi baten gurtetxia egiteko, ohi ontzi baten, itsasontzi baten etxia egiteko, ba, egurrak bihartzuen hilbera motatakoak. Gogorrak nahi genitulako, iraupen luzekuak, oso zurrunak, ez gendu nahi mugitzen zianak, edo malguak zianak. Orduan hori danak hilbera motatzen zian. Hilberan eta izardi alketa izardi gutxiena zeukaten garaian. Orduan, izardi gutxiak ekartzen duna da, egurraren egituran izardia dabilen tutu hoiek txikiago, itxiago egotia, lignifikatuak, gogortuak egotia. Imaginatu, fosilizatzen bezala hasten dira. Gero urrengo urtean, ba, berrik sortuko dialako, eta ahi gaztiak izango dira, baina barrukoak geotako gogorragoak. Orduan, guri interesatzen zaigu, tutu hoiek aldik eta itxienak izatia, eta gogorrenak. Imaginatu, ba, etxe bati, utzi behar dion, zutabe bat. Gogorra ez du malgua izan bihar, ez da mugitu bihar, ez da okertu bihar. Aldiz, hilgoran botako ditugu, ba, malguak izatea interesatzen zaizkigun egurrak, adibidez. Ba, imaginatu, gurdi bat balima daukagu eta belarrez bete dugu gurdi joi, eta etxeaino eaman nahi balima deu, ba, belarrorri eusteko gainekua jartzen da. Gainaga edo gainekua edo, bueno, izen asko ditu. Aga, egurrezko aga handi bada, gurdi jadakan ezpata bati lotze zaiona, eta gero atzetikan tira egiten da. Eta horren, ua komeni da malgua izatia. Ua, ba, negun-negun botatako egur gogor bat izango balitz, are krak ingo luke. Eta aldiz, interesatzea egu, malgua. Igi ja, ustaiba bezala, arkua bezala, okertzen dana. Eta hori izaten da, normalian, altza maiatzian botatzen dana. Orduan, pentsatze bali madeu, maiatzian bota degun zuaitz bat, ba, imaginatu, izardi bete-betian dago, sasoi berriko izardi berrin, orduan, tutuak daude, haundi-haundik, eta izardiz bete-bete inda, blai egin da, bustik daude, bigoin-bigoina da. Orduan, hori lehortzen uzten deu, eta geldituko da, malgu-malgua. Ez du iraungo ehundaka urte, etxearen zutabiak bezala. Baina bere laneako egokia da. Orduan, horretikan botatzen da, izardi bete-betia da honean, eta hilgo oran. Aldik eta izardi gehiena daukanean. Beste adibide bat, ba, pagua. Pagua zurtarako, zuegurretarako, botatzen da abuztun edo irailean hilgo oran. Orduan, horrekin zer lortzen nahi gea baitare. Bueno, batetikan, ostotan dago, orduan, izardia badabil. Orduan, tutuak daude, zabal-zabal egin da. Hilgoran bota deulako gainetikan, ba, oaindikan dare, izardik gehi eukiko du. Orduan, guk egur hori lehortzen degunean sua egiteko, sua badakigu erretzeko konbustio hori egiteko, oxigenoa behar du, aizia hartu behar, airia hartu behar du. Orduan, tutuak zenbat eta hundigoak izan, erresago erreko da. Eta garra hundila emango du. Horregatik, pagua oso-oso egur preziatua da, adibidez, ogilabiak berotzeko. Guk ogilabian pagua sartze bali madeu, ba, labe horren hormak, harrik, esango behar duke, garrorekin segitun berotuko dira. Aldiz, zuegurra, nahi bali madeu, garra gutxi ematen duna, baina brasa iraunkorra eukiko duna, botako dugu negu-neguan eta hilberan.
Orduan daude, tutuak itxi-itxi eginda, lehor-lehorrak, eta orduan ez da hain errexibiliko aizia eta suarez. Eta orduan, ba, adibidez, aritza edo artia edo egur gogorrak, botako ditugu negun, ez dute paguak emateun brasa, garra emango, baino askoz gehiago iraungo du suakin. Eta brasa horrek. Beste adibide bat da urritzmakila. Urritzmakila, urrian edo azaruan hilgoran botatzen da. Esaera zarroa bada esaten duna urrian hasten da hilgoran botatzen dela, moztutzen dela urritzmakila. Claro, guk urritzmakila hilgora nahi gea. Orduan, malgua behar dugu urritzmakila, ez? Nik beti jendia egite jo galdera, ez? Ba, guk makil bat mendin ibiltzeko malgua behar dugu edo gogorra behar dugu, ezta? Ta jendia pentsatzen da, ez gogorra, ba, ondo irauteko ta alderantziz, behar dugu malgua. Oda, nik mendin behera baliman ator eta estropozoite balimadet eta makilak eutxi behar ban nau, ba, makil horrek malgutasun bat balimadaka errexago eutxiko nau. Makiloi zurruna balimada, gogorra balimada, nire kargakin seguruna krak ingo luke. Eta ni buruz beran jungo nitzake. Orduan, biguña, malgua eta tutu irikiak edo porosidade handiko egurrak nahi ditugunean, hilgoran moztutzen dira. Eta aldiz, egur gogorrak, itxik, trinkuak, eta sua adibidez iraupen luzekua behar dugunean, beti negun-egun eta hilberan. Esolak egiteko, no? Hau da, bustile horrian kanpuan urtiak eta urtiak iraun behar duten esolak egiteko adibidez gaztaina edo sasiak azila, ba, moztutzea, baitere, hilberan eta negun. Hau da, iraupena eta ezetasunari ondo eutxiko dio nahi, eta bar, oidanak negun-egun eta hilberan moztu behar ditugu. Baratzako laneta jute balimagea, noski, ordun ere, beste iketzuen behiratzen, ez da? Ilargi jai. Ez? Ordun, normalian landaketak eta bueno, ereintza eta landaketa dira bi lan garrantzitsuenak, ezta? Gero uzta hirugarrena izango litzake. Hor bi teoria daude eta danetatik entzuten da. Ordun nik bilak aipatuko ditut. A ber, egunen batean ba saioak edo saiaketak egiten dian eta ikusten degun benetan a ber zer dun hemen, Euskal Herrian, kanpoan egiten ari dira, Zer dun eragina. Baina, bueno, bada korriente bat, esaten duna, ereintza lan guztik, dana dalako landarianak, hilgoran egin behar diala. Azkenean horren laguntzen dula, azio horren ozitzia edo ernetzia lagundu egiten dula hilgorak, landare berrian sorkuntza hoi. Eta aldiz, landaketa lanak, hau da, landari hori hartu, atera bere tokitik eta beste toki batean landatu itxasteko eta errotzeko, hilberan egin behar diala. Aldiz, bada, beste korrente bat esaten duna, guk landariari, landare bakoitzai zer aprobetsatzen ditugu. Orduan, ba, landare batzui sustraia, beste batzui azala, beste batzui erreserbak, erreserbak egon daitezke lurpian, egon daitezke azalian, goien, beste batzutan ostua, beste batzutan enborra, beste batzutan loria, adibidez, orburua edo alkatxofa loria jaten dugu, oain kuiatxua ikalabazina ere loria jaten ditugu, beste batzutan fruta aprobetsatzen dugu, ez? Ba, sagar bat, tomate bat, kuia, eta beste batzutan azila jaten dugu, adibidez, ba, babarruna. O dilistak. Orduan, hor zer baliatzen ditugu landariai, horren arabera hasi behar dugu lanak egiten, korriente honen arabera. Eta hor muga bat jartzen da beti erreserbatan. Orduan, guk sustraiak, enborra, azala, adarrak,
erreserbak aprobetxatu nahi balima ditugu, adibidez, sustraietan, ba, azanailua, errefautxua, erremolatxa, erreserbatan, ba, patata, boniatua, tipula, porrua, hoy día dana erreserbak. Edo ostua aprobetxatze dileunak, ez, ba, uraza, eskarola, zerba, zia, zerba, oidanak. Oidanak erein eta landatu baitare inbierko genituzkela hilberan. Hau da, sortzen dan landari horrek beti, esango genduke, garapenai, bere zikluaren garapenai eusteko. Hau da, gui, letxu bat, etzaigu interesatzen, tontortzia edo garatzia, etzaigu interesatzen, loria eta azila, interesatzen zaigu, buru on bat. Eta aldiz, beste landariak, ba, loria, ba, adibidez lehenu esan deuna, ba, orburua, kuiatxua, edo fruituak, ba, kuiak, beak, tomatia, piperra, albergina, oidanak, edo azila, ez, ba, babarrunak, hartuak, azila alia beha aprobetsatzen jen landarioik, inbierko genituzke hilgoran. Hau da, azila beti da landariaren zikloaren bukaera. Loria fruitua azila da zikloaren bukaera. Ja, beste landare bat sortzeko bidia da. Orduan, landari honen zikloa horra maitzen da. Orduan, hoi sustatzen du hilgorak. Orduan, hor ja, ba, probak egin beharko genituzke. Ereintzai buruz. Landaketak beti dana garbi dake hilberan egitea komeni dala. Eta gero, txertaketak adibidez. Ba, txertatzia beti komeni da hilberan. Batzuk baitare horre esaten dute hilgoran dala honena, izardik jo da olako eta ondo itxasteko. Ni beti esaten dut hilberan egin hilgora etortzea dijoanean. Hau da, guk ja hilgoraren kolpe hori etortzen daneako, mentua ja jarrita dago, txertaketa egin da dago. Ongarriketak, inausketak, oidanak hilberan inberko genituzke. Adibidez, inausketana garbi da. Landariari zati bat kentzea guaz, alde batetikan, orduan, guk zati joi kentze deunian, alik eta energia gutxinak lapurtzeko landariai, obia da hilberan, hau da, energiak beherean, behera behi da edotia. Aldiz, guk nahi degunean landare bat, kontra pentsatu nahi deunean da, hili nahi balima du landare bat, adibidez, ba, jendiak asko ezin du ikusi asuna edo menta edo uztaba. Orduan, otia, segun zenbatokitan, ba, garua edo iratzia edo... Orduan, moztutzen deunean, komeni da, kentzen dileun zati horrek aldan eta energia gehien aukitzia lurpian gelditzen da nahi kalte gehiago egiteko. Orduan bai hilgoran egin behar ditugu lanoik. Baina bakizue alderantziz pentsatuta. Landariaren kontra pentsatuta. Hoi dia netzako lan garrantzitsunak. Horiek danak aipatzen ditu, nik bizi baratzean ere aipatzen dira, eta urtero ateatzen dugun agendan ere bai, ziklo bakoitzean ze lan itia komeni dan, hilberako lanak eta hilgorako lanak. Adibidez, hilberakoak berriro errepikatzeko. Ostua, sustraia, sustarra edo tuberkuloa baliatuko diegun barazkiak erein eta landatu. Lurra landu eta ongarritu, hauek ere hilberan itia komeni da. Arrotasun gutxi da honean. Inausi, inausketa lanak. Jasotzeko diran barazkiak edo fruitua bildu. Haurea importantia da. Hau da, ustan, esaten da, zikloen amaiera hilgorak laguntzen du, adibidez, fruta bat bildu behar balima deu. Fruta hori, hilgoran bildutakoa balima da, janari gehiago dauka. Teorian, goxogua izango da. Baina guk hilgoraren zea horrekin,
laguntza horrekin fruitu hori lehenago usteltzeko joera izango du fruta horrek. Ordun, adibidez, kuiak jaso behar ditugunean, tipula jaso behar ditugunean, patata jaso behar ditugunean, hartua, sagarrak, gorde zaharrak, irauteko frutak eta aliak dianean, komeni da, luze irautia nahi bali madeu, komeni da hilberan biltzia. Aldiz, nik sagarrale batzuk, okibiale batzuk bali mazkat eta bildu eta laster batian jango bali matut, irilebeteko buelta batian jango bali matut, hilberan bildu, goxoguak izango dialako. Bueno, hemen hori xe jartzen du baita ere, ez hilberako lanetan, ba, erreserbak bildu, patata, baratxurila, tipulak. Eta gero, luarra eta simahorra maneatu. Giratu behar degunean, ondo hartzitzeko, simahor pila eta edo luar pila, beti hilberan egin behar da. Eta hori, baserritar guztik esango dugu hori hilberako lana dela. Hilgoran egin ezkeo, lizundu egiten da simahorra. Olako lizun zuri bat azaltze zaio. Eta aldiz, ba, hemen dazkat hilgorako lanak baitare jarrita, loria fruitu edo hazia baliatzen dugun barazkiak erein eta landatu, freskotan jateko barazkiak, loriak eta fruitua jaso, lehen esan duguna, hazik bildu, hazik jasotzeko dianean, guk hazi bat nahi bali madeu, ez jateko, baizik eta urrengo belaunaldiaren abia puntu bezala jaso, komeni da hilgoran jasotzea, kargatuta eukitzeko eta geho joera hori eukitzeko, belaunaldi berri bat sortzeko. Usai belarrak jaso, usai gehiago eukiko, osagai osatuagoak egongo dira, eta senda belarrak berdin. Orduan, oik hilgorako lanak dira. Bueno, gero baitare, ilargilan bueltan urtero ateratzen dugu, ilargilaren egutegia, urtero ateratzen den egutegi bada, egutegi arrunta esango genduke, horman jartzen dugun horitakoa. Egutegi jontan informazio sakonago bat ere ematen dugu, eta da egutegi biodinamikoa. Hau da, ilargilan bizikloa ez gain, hau da, hilgora, hilbera, hilzarra, hilberri, ziklu ez gain, azaltzen da egunero olako kolore berezi bat. Eta hori da egutegi biodinamikoa. Hau da, guk pentsatu behar dugu ilargilak eragina balimadaka landaretan, azken finean da eragin fisiko bat. Ilargilaren masa osuak egiten duen eragina. Baina, karo, ez gaude isolatuta unibertsuan. Beste masa asko dabil hor ingurun, eta horren urbilenekua idire ilargila zaratago ere begiratzen dira egutegi biodinamikoak. Eta horren arabera, hilgora, hilberaz gain, egun bakoitzak joera badu landariantzako. Horren, egun batzuk oso onak dira fruitua eman behar duten landariantzako, beste egun batzuk sustraiantzako, ostua eta lorea, lau multzotan banatzen dira egunak. Eta gero, ilargila, lurrak eguzkiaren bueltan egiten duen leheno aipatu dugun planu horren puntu nodua deitzen dena pasatzen denean, eta urrutiena eta bertana dagoenean joera aldatzea dihoanean, hoik egun desegokik bezala planteatzen dira landarekin lana egiteko. Orduan, egun horietan ez da komeni lanik egitea. Eta hori, horiek danak hemen aipatzen dira egunez egun. Eta horretik nahi inoiz entzun izango ezin zuen, igual irratin edo, egun horiek bereziki honak dira patata egiteko. Patata sustraia dalako. Eta orduan, hilberan egingo dugu eta sustrai egunean. Orduan, ilargilan egutegiak, lan horiek zehatzago egiteko bidia ematen digu eta ikasteko ere bai. Urtero, ilargilan egutegian, egiten dugu proposamen bat, atzeko horrin, hemen dator, esplikazio guztia, hilgorak eta hilberak eta bar, eta gero urtero proposamen bat egiten dugu, bakoitzak bere etxian,
ilargiaren eragina neurtu ahal izateko, ba, saioak egiteko. Adibidez, ba, 2020ko aurtengo urte hontakoan proposatu gendun maiatzian egitea saioak. Eta orrun egun batzutan, egun desberdinetan, ba, adibidez, kasu hontan patata ereitea proposatzen gendun, eta orduan egin behartzen, ba, egun oso onak dian egunetan, erdipurdiko eguna dianetan, da oso txarrak dian egunetan. Eta orduan, ba, horren arabera, ba, ikasten dugu, eragina badun edo ez. Eta neurtu egiten dugu. Orduan, ba, badakizue, ba, egutegia, urtero ateratzen dugun ilargia eta landariak agenda, eta leheno aipatu duena, baita altzaporrun ere, ba, badaukau ilargiari buruzko ba, informazioa. Eta bukatzeko aipatu nahiko nuke agendan urtero gogoratu arazteko jartzen detena. Hau da, irakurriko izuet, Gorantz doala, berantz datorrela, berritzen ari dela edo zahartzen, ilargiaren gandik ez mirakulurik espero. Hau da, ez dugu milagroik lortuko ilargiai begira lana eginda. Garrantzitsuena lanak ongi egitea da. Azila edo landaria ondo hautatzea, lurra azaroan izatea, ongarriketa, garaiz ereitea, ongi zaintzea eta bar. Hau da, ilargiak milagroik ez dugu ingo, baina gauza hauek danak ondo egiten bali maitugu, ondoren ilargiai behidatuta arek lagundu egin.